Kaixo! Kaixo? Nor zara zu? Ni Asier Kidan magoa naiz. Zu izango zara nere magia irakaslea? Bai, ta zu nor zara? Ni Argi naiz. Nere magia ikaslea? Bai. Ze ondo. Asteazken ere etorriko naiz ona, magia ikastera. Bai, oso ondo. Jendeak gauza bat kontatuko dizu. Jendeak magia ikusten duenean galdera bera egiten du askotan. Nola arraio egin du? Eta buru hausgarri bat balitz bezala, enigma argitzen saiatzen da. Hor poltsa bat dauka, hartu eta zabaldu. Zerbait dago poltsa horren barruan? Ez, hutsa dago. Oso ondo. Nik, aurten ahaleginak egingo ditut, zuk misterioaz disfrutatu dezazu. Disfrutatu hain zuzen ere, magia nola gertatu den ez jakiteaz. Zeren badira buru hausgarri batzuk, adibidez Rubiken kuboa, mundu osoko buru hausgarririk ezagunena. Eta konplezuena. Badira buru hausgarri batzuk, osatzea merezi dutenak. Eta beste batzuk aldiz, ez. Eta horrela egiten da Rubiken kuboa magiarekin. Gustatu zaizu? Bai, eta horrelako gauzak ikasiko ditugu. Bai, gauza pila bat ikasiko ditugu. Ez bakarrik Rubiken kuboarekin, txamponekin, sokekin, suarekin, kartekin. Bai, eta nik egingo ditut ere. Noski? Ze ongi! Biok elkarrekin egingo dugu magia. Ze ongi! Oso ondo, baba nijoa. Urrengo asteazken arte. Bai, agur! Aio!